Garai arraro eta berezi hauetan ere Kristinania Fundazioak aurrera jarraitzen du eta jarduera ugari antolatzen jarraitzen dugu. Besteak beste, martxor arte ikusgai egongo den uraren zauriak erakusketa duzue ikusgai egunotan. Erakusketaren inguruko xehetasun guztiak gure lankide Eneko Kalmok emango dizkigu. Eneko, konta iguzu zertan datzan erakusketa? Bai, uraren zauriak izakiontza eta oinarrizkoa den elementu horren inguruko Madrilgo 3 artisten proposamen bat da. Adibidez gila hontan, Juan Varelaren 11 kartelan dauzkagu, danak monotipoa dira, eta Juan Varelaren ikuspegi zientifiko batetik abiatzen da proposamen hau aurkezteko. Baina hau ez da dena, ezta? Goiko pisuan ere ikusleak izango du zer ikusi. Bai, goiko pisuan beste 2 artisten artelana dauzkagu. Goazen ba? Bigarren pisu honetan Iraida Kano eta Trinidad Irisarriren proposamena dauzkagu. Iraidarena poesiaren edertasunetik eta Trinidarena soinu konposiziotik abiatuta. Badakizue, martxor arte ikusgai duzue beraz Kristinaniako ingurumen baliabideen etxean, uraren zauriak erakusketa eta gure jarduera guztiak konsultatzeko, jo ezazue kristinania.eus webgunera.